Euskal Langileok gaur planto egin dugu Palestinarekin elkartasunez 3 aldarrikapen argi egiteko. Bata, palestinar herriari Euskal Langileek basearen elkartasuna, baldintzarik gabeko elkartasuna helarazteko. Argi eta ozen diogu, zuekin gauden. Bi, Palestinaren okupazioarekin bukatu eta Palestinako herriak askatasunean bizitzeko daukan eskubidea aldarrikatzeko. Eta 3, patronalari eta instituzioei exigitzea Israelekin dituzten harreman guztiak eten ditzatela. Euskal Langileok ez dugu onartuko genozidarekin negozioa egiten jarraitzea. Palestinar herriak bizi duen kolonizazioarekin amaitu arte ez da bakerik izanen Palestinan. Horren alde bultza egitea dagokigu langileoi. Horregatik lanuzte orokorra egin dugu gaur. Horregatik mobilizatu gara. Gora Palestina eta gora munduko langileria. Gaurko lanuzte eta mobilizazio eguna oso arrakastatsua izaten ari da, eta horrek indar berriak ematen dizkigu Palestinarekin elkartasuna adierazten jarraitzeko, Palestinarentzat konponbide integralak eskatzeko. Mobilizatzen eta presio egiten jarraitu beharra dago. Palestinaren alde egotea, Netanyahu, Trump eta enparauek ordezkatzen dutenaren aurka egotea da. Sionismoaren, autoritarismoaren, imperialismoaren eta fasismoaren aurka egotea. Euskal Herriak ere badaki zer den fasismoa pairatzea, eta askotan esan izan dugu ez dira pasako. Eta gaur gauza bera esaten dugu Palestinar herriaren inguruan. Ez dira pasako. Gora Palestina askatuta eta gora Euskal Herria askatuta.